Bakide da hortzi lankideak dira. Aste honetan ere, lan erreformaren kontrako mobilizazioak izan dira. Bakik oraingoan ere greba atera da. Hortzi abiz oraingoan ez. Bakik hasita, hirun agertsu, 8 kronika. Hilabetea pasaturikan, legezital baten kontra, Baionan gaindin, Parisen gaindin, karrika guziak borborkan, uda pasada, ta udazkenan, hortxe dugu ate jokan. Galtzen da soilik bururaino, galtzen da soilik bukaerara, ere maiten ez den borrokan. Galtzen da soilik bukaerara, joaiten ez den borrokan. Nik betidanik egin izan dut, manifa greba tantzeko, eta beti prest izanan nauzu, karrikan borrokatzeko. Baina laguna galdera bat dut, presilea ohartzeko. Nere etxean ere badaukat, familia elikatzeko. Nere etxean ere badaukat, familia elikatzeko. Arrazoi nori 2000 aldiz, lehenago baitut entzun, ora ezin du gobernu horrek, guri baitoki erantzun. Garaiak zailak dira egian, nik badut bai oihartzun. Borrokatzen naiz zure etxean, jatekoa izan dezazun. Borrokatzen naiz zure etxean, jatekoa izan dezazun. Ezazu uste nik ere badut, bihotz barnean arantza, baina zutanik behar berak ez, ditugu zuk duzu xantza. Nere kontra ez abil laguna, ezazu egin azantza. Erantzaidazu nok pagatzen du, eskola eta ezantza. Erantzaidazu nok pagatzen du, eskola eta ezantza. Gastu horiek partekatuak dira etxen gehienean, baina galderan ez da hor arras. Borroka zego egunean, zuk segizazu, etxean baituzu familia bat behar.
Neretzat egin duzun guztia, ez dut antziko sekula, eta espero dut bihotz bihotzez,